Maien, hau da, Irulegin aurkitu duzuen etxolaren erreplika. Bai, Irulegin 3 etxe induzkatu ditugu osorik, hau da horietako baten erreplika bat, eskalan egin duguna, eta noski hau ez da guk topatzen duguna da, nolabait zerra bat hartu eta hemendik moztuko bagenu bezala, eta badakizu ez guzti hau denak su hartu zuenez, ikusten ditugu, oinarriak, zutoinen oinarriak non diren, ez ditugu asmatu, hemen zeuden, sarrerak non dauden. Nola dakizue, hau horrelakoa zela? Lehenik egin dugulako ikerketa arkeologiko sakon hori eskaneatuz eta elementu ezberdinak eta ongi ikertuz, eta bestetik egin dugulako arkitektura lan sendo bat ere bai, ikusteko ze pixu aguantatu zezaketen egitura hauek, ze materialez eginda dauden, teilatua ze uretara eta nola eginda zegoen.